Ariketa bera itxea datoz, zoketa berria taldeko, Eneko, Iker, Taibon. Hiru legazpiar, ta hiru jubilatu, izango zeatezuek. Autobusen nigo, ta eskursion abiatzea zoazte Benidorm aldea. Hiru jubilatu die, Eneko, Iker eta Ibon, autobusen nigo, ta eskursion abitzea dihotz Benidorm aldea. Puntutan, danan arten, 6-8ko txiki osatzeko. Benidorren pasako dugu guk primeran. Antxe guri jarri diguten hotel batean. Etxean geratzea hobea aukeran. Ea ba behingoz pozik bueltatutzen geran. Huerga pixkat ere egin beharko dugu. Ai, pastillak aztu ditut, aizemin zer negu. Hori nik ez azteko egindet erregu. Horrek ibon min guztiak enduko dizkigu. Koñoren kalea ere bada Benidorren. Bai, bai, ezagutu nun hori jundan urten. Bai, hori gainera dago gure hotelen paren. Ikusi beharko degun eskarik dagoen. Ez dut berriz neskarik bertan pagatu nahi. Ibon, pagatuko denik ibili ailasai. Pagatu gabe baita, pagatutare bai. Pagau gabe lortzeko izango gera gai. Biagra hartu eta guazen putetxera. Hiru jubilatu kaskar zarrauen antzera. Bina inguruna hartu, ta segi hotelera. Bi gutxi izango dira, nik hiru aukera. Utetxean ondagoen baute dakigu. Azpek oso ondo da aki, ta ni naiz testigu. Han izaten bai geragu, uda eta negu. Benga goazen etxera, euriari.